Arratsaldeon dizuela denoi. Bueno, ikusten duzuen bezala, etorri zaigu Danele Sarriugarte, baina Katialin, nonbait ez dago ondo, gaurkoz ongi ez zaiko mendago orduan, bueno, holako, ez dakit holako zerbait aleginduko geha, gure partetik laguntzen Danelari, baina ez du laguntza askori beharko berak atonduko bai du saioa. Naiz eta gaurkoan proposamena zen bi idazleak dialogian, elkarrizketan, dialektikan jartzea, euren prozesuak neko bateratuak ez, izan direlako esperientzia, bueno, kontagarriak eta konpartituak izan dituztelako, eta bueno, claro, hori erortzean eroriko da parte bat, ez, orduan nekeza da zudori estaltzea, baina bueno. Aurkeztuko dugu Danele, gaztea bera, Elgoibarren jaioa, dela 28. Bai. 28 urte. Erraiak, liburuaren egilea. Hori bai guk irakurri genuela gure klubean, ez da, eskak. Horre baitu batzuk, irakurle batzuk. Erraiak liburua, ezaguna dugu. 2014an izugarrizko impactua izan zuen liburu horrek. Kritikaldetik eta batez ere, bere enfrentzuak, ez, alde oso onak, gogorrak, denetarik izan zuen, ez? Baina batez ere, arrakastaz etorritako liburua izan zen. Gu behintzat ala bizi izan genuen gure irakurle klubean gustora irakurritako liburu bat, joan den urtean. Eta orain, derrepentean, azala erre, ez, erraietatik, barruko borborretatik azalera joan zaigu, korputzetik azalera, eta bueno, oraintxe publikatu du, 2018an, berri batzuek ezagun izango duzu, beste batzuek irakurriagian, baina gehienok oraindikean, oso emakume ekleptika da, izan ere egin ditu blogak, Elearazi, Arazikin, Arrulakin, 2013-2014an, Atari digital bat klitxo izenekoa 2015-2016an argian aritzen da elkarrizetak egiten, garan literatur kritikak egiten ditu, gero itzultzen aritzen da ausardi handiekin eta oso non lanola egiten du. Oraintxe guk irakurri behar dugun Angela Davisen Sexua, klasea eta arraza berak itzulia da, eta emakume handi bati hitz handiak jartzen dizkio, eta euskeraz Danelek berak itzulia da. Erraktuz performantza, edo ez dakit nola esan performantza, ez da? Bai. Bai, ez dakit nik. Bai, ondo. Jule Goikoetxea eta Katialin, nerrekin hor berriz ere Katialin. Eta bueno, pues, horiek dira bere gaztetasunean egindako lan aipagarri batzuk, askoz gere gehiago egin ditu, baina ikusi duzu, ez? Denbora gutxian zenbat egin duen emakume honek. Bueno, hori da, pixka bat hasteko, hortik aurrera, pues, ez dakit. Zerbait gehiago, txuleta Amaia preparatu du, orduan, ez dakit ondo. Bueno, ara, Arratsaldeon, Danele, ondo etorri. Eta, bueno, dena arrazin zen, zure ibilbide publikoa bintzat, literaturaren munduan, igartza zariarekin. Bai. Zer gauratzen duzu, nola arrazin zen aventura hori, zer gatik erabakin zenuen, bueno, igartza aurkeztuko nire proiektua. Ba, bueno, Arratsaldeon, eskerrik asko denori, eta ba hori, gure Katialin gaixotu dugu egin da, gauza hori gertatu egiten dira, gainera negu Amai ezin hauekin, ba. Eta hori, orduan, bai, gartzera aurkeztu nintzen, justu karrera bukaturen aurreko urtean, eta 2011an, eta ba, ez neukan ni ofizio, ni beneficio, esan hori. Eta bai, tarduan beheldu nion, bueno, garai hortan ja blogarekin hasi ginen Garazi, Arrula eta biok, eta Elearazirekin, eta bueno, nahiz eta itzulpen ardatz izan gauza batzuetan, ba, baitaren ikuste dut niri bentsa balio izan zidala, ba, bueno, gauza batzuei edo ordura arte zaletasunago edo zaletasuntzat hartu anituen gauza batzu, ba, ez daki serioago hartu, baina bueno, ba, denbora neukanez, ba, gehiago lantzeko,
eta horrela aurkeztu nintzen banekien bazegoela beka hori eta hola sekulako kontzientziari gabe gero etorreko zenari buruz ez hortan gehi pentsatu gabe nahiko pixkatin kontzientzia puntu batekin bai eta horrela gogoratzen dut aurkezteko zera hori gero idatzi nuenaren aldetikan bai geratu nintzela nahiko oza, bain egon nahiko seguru, bueno, gero, sari eman zidaten, bueno, beka eman zidaten orduan ja, pixka bat, ja horrela gartu zen, talisto, baina, bai, horitza benpolita daukat horrena. Eta animatu nintzen, pixka bat, ba, ez neukalako momentu hortan beste zer. Eta nire datza bat, beti kurisi da izan dute, beka hori nula da, oza, zuek proposaten duzu gai bat, edo diara maten da novela, bazen gure neskak gehienak irabazi dute beka hori, eta hor badago, ez dakit, nola izaten da hori? Zuk presentatzen duzu lan guztia edo? Ez, bueno, horre gainera elkarrekeko antolatzen dituen beka batean baino gehiagotan funtzionamendu antzekoa da eta bidali behar duzu batetik testuaren lagin bat. Aha, bale. Eta orduan, ba, adibidez, ipuin liburu bat baldin bada, ba, igual, bidaltzen zu ipuin bat edo bi ipuin edo lako zerbait eta novela bat baldin bada, ba, pasarte bat. Oso pasarte oso bat hasierakoa edo bueno, dana. Eta gero aurkeztu behar duzu, osea, esplikatu behar duzu lagin hori zer den. Vale. Bai, eta orduan horren arabera ba aukeratzen da eta gero dakazu urte bete ba betetzeko egin batean prometitu duzun horren. Bai. Bai. Baina bueno, aldaketarako nik gustatzen nahiko iriki egoten dela, osea, azkenean ez dakizu. Igual ikerketa beka bat baldin bada, bueno, ez dakite, baina ez, bueno, ez dakit, ni bintzatia zaudan moduan bideak asko eragiten dio. Orduan, hasian ideia hori eta hori da, bai, bai, bai. Idazketa prozesua izaten da duzu bakarrik egiten duzu zerbait eta uste dut urte bete egin zenuela hori egiteko. Zelan goratzen duzu gara hori? Idazten hori zein urte bete hori? Ba oso garai erraza bezala alde batetik. Ze hor, bueno, orain nola beste bat idatzi duen eta oso diferentea izan den eta askoz nekezagoa izan da, ba orain konparazioan dut ezait, hori izan zela oso erreza oso atsegina gara hortan ere bai, pozik gara duritzen. Eta bai, nahiko argi neukan, ez nukon oso argi segertatuko zen, baina nahiko argi neukan tonuan, ikuste dut tonua, edo ahotsa, edo hor, ez, hori zen la importantean lan liburua, eta lan horrek eramaten du, oza, horrekin ja, horrekin joan nintzen, oran bai egon zientza lantza batzuk, baina oso, bai, oso bideratuta joan zen, bai, eta gero bai konpartitu nuen lagun batzuekin, eta beste, baina, eta mazizkiaten aholku importante batzuk, nire ustez lagundu ziotenak liburuari eta gero batzuetan badaukat pen igual ez nuela gehiago editatu edo ze, denbora pixka bat eukin nuen ez zean sobratu baina orduan zentzu hortan bai izan zen pixka bat horrelakoa eta gero bai gare hortan bai nire ustez bakartiagoa bai bintzat bakartiagoa gainera nuelako enbeste esagutzen ez da ere bueno zelako den hemengo literaturaren rolloa eta hola. Orduan bai, izan zen pixka, bai, inkontzienteagoa ere esango nuke. Bai, inkontzienteagoa eta esaten batzuk ez dute inkontzienteak direla zoriontsuagoak, pues pixkat zoriontasun inkontziente horrekin, bai. Lau urte pasatu dira. Bai. Bukatu zenuenetik. Bai. Konparatzen egin zara, bigarren lan hau idaztelakoan, ze diferente ikusi dituzu? Pilo bat, a ber, idazketari dagokionez, ba askoz gehiago kostatu zait. Bai, askoz gehiago, baina dena, oza, izan da dena, pixkat tiraka eta bultzaka, eta
askoz esain bakartia, oza, askoz ez dakizan bat aldiz bidali, oza, lehenko gehi horri bat ibidali, gero ez dakizan bat idatzi eta bere alaia nahi nion jendeari bidali, naiz bat ere itxaur eta dana zain dute uki arte bidali, literatura, bueno, sorkuntzarekin bintzat ez bidali, eta nahiz eta zirriborro bat izan eazaten diaten, eta gainera, enegon ez bat ere ziurre historioarekin, ez da nora nio joan ez zer, ba baita nik uste dut nengoela ea jendeak esan zidan horrek lagunduko zidan aurrera egiten edo. Eta orduan joan da pertsona bat eta sentitu nahi ez tipa. Eta baina se maido. Ez, zeritzen. Lan kolektiboa. Zeritzen esan den. Hori jendeari bidali eta ban izan da aurrera, atzera, bi pauso aurrera, pauso bat atzera, bi pauso atzera bat aurrera eta horrela, joan da, eta martxa hartu du oso bukaeran, bai. Agian, zeltasun hori, norbait ere, bueno, esan duzu, errestasun batez, eta ateratzen joan zirela, zure hau txoiek, gustora, eta orain, nekezago, horre, agian, zer ikusia izan du ya, laburte dietan izan duen, bueno, arrera honak, ba, bestakit espresio hori, edo estilo aldetik, idazte aldetik, edo zure buruarekiko beste exigentzia bat, edo zerbait sentitu duzu horrela, edo izan da, esan dut hori, zailtasun hori, non kokatzen duzu? Benik imaginatzen dut, hasierak, oza, esan duzun horrek, zer ikusia modu batera edo bestera edukiko zuela. Nik uste dugu batez ere, hasieran atera zirenean, bueno, kritika hon asko, eta horrela, eta joaten nintzen irakurre taldeetara joan nintzen, batez ere 2014-2015 ikasturtean, bueno, bain bat okitara, eta bai, horre kasi ez da, idazten hasi aurretik blokeatu, nik uste dut blokeatu ninduela gehiago pentsatzea ja zerbait egin behar nuela berdintzeko edo betzeko edo ez da gizar, eta ban lehenengo urte hortan nik uste dut hori baiago zela presente, baina egia bila idazten hasi nintzenean igual bai neukan ideia bat buruan zala atera behar nuela beste liburu bat, ez nintzen izango bakarrik erraiak idatzen zuen pertsona bat, ozan, nuen beste zerbait idatzi, errantzitzean zer. Baina baita ere aldi berean ez hitzean berdin zer. Orduan bide hori egonda eta zenbat eta gehiago barakatu eta zenbat eta bueno, joan pixka bat zehazten benetan zen nuen kontatu eta neukan intuizio hortatik sasia garbitu eta zaratatik pixkatu rundu ala, ba gero eta gutxiago pentsatu dut presio hortan. Esango nuke hasieran bai egon zela eta gero bai egon da definitivamente ja entregatu nuenean urtarrilean eta martxora arte, denbora hartu genuen gainera, martxora arte ez da publikatu eta bi hilabeteetan bai egon pixka bat bazetorrela eta beste modu batean nuen egin, baina aldi berean hor beldur gehiago ikidut. Bai jendeak zelango duen, baina baita ere egia esan da, pixkan medio aurrean agertzeak eta horrek ematen zidan beldurra, bai, ematen zidan, bai. Baina izango zenituen, ere lau urte horietan gauza batzuk oso argi eta argitasun horiekin eta idei argi horiekin joango zinen borobizan eta egiten izatean liburu hori. Bazen nuen zabet oso argi zenukana nahi zenuela bigarren liburu hortan azaltzedin edo gertatzedin? Bai, bueno, nahiko, nik uste hasiatik nahiko garbi neukalea, ez nuela berriro lehenengo pertsonara bilin nahi. Edo erabiltzen baldin, bueno, ez nuela nahi berriro bakarrik ikuspuntu bat eman izan dezagun. Eta hori bai, ikuspuntu bat baino gehiago nahi nuela sartu, eta igual pertsona hiei buruzko ertzua baino gehiago agertu arazi. Eta bai, hori bai neukan argi, bai. Polifonikoa guan. Bai, edo ez hain, ez da gero dan, polifonikoaren, unifonikoa, ez hain... Monologikoa. Ez hain mono, hori da. Eta ez hain tonu, ze, gero monologo mota askotako monologo gondit ezke, baina hori bazen pixka monologo bat. Ez,
oro jakilea eta oro kontrolatzailea eta guztia izan, eh? Pizka protagonista. Bai, eta egin nuenean gainera, osea, ez da ez dut ukatzen hori, eh? Osea, dut egin nuen egin hori, baina hori ta gero bai. Zorze diferentea. Bai, baina etzen gaina zer diferente izatea gati, baizik eta ja horrekin horien noizan behin ba, bueno, tokatu behar esate zait horri alderen bat norbaitek erakustea edo erakurtzea pasarte bat eta ematen dit kriston bai, bueno, sobran ikusten dut gauza pilo bat. Baina, bueno, bere garaian etzeuden eta jazta. Erreiak ekin, badaukagu eta utziko pizkat erreiak nabe batera. Baina eukituzu amairu kritika, hori ez da horikoa, hori kritika asko dira. Eta, bueno, errera ekin egon dira gora berak eta badaukagu erraktuz, antolatu zenuten performanz hori pizkatea ditu ongirza. Bai. Nire zuzera bai komentatu horrekin? Bai. Bueno, a ver, pixkat gai delikatua da gaur egun, baina... bueno, ni bai eukin dituen esperientzia batzuk elkarrezketa batzuetan, ba, ez zitzaizkidala bat ere erosoak suertatu. Eta orduan, bueno, ba, erraktu zen bitartez... bueno, egia esan hasieran etzen... Ez egon olako inungo intentziorik, eta izan zen... Ahotxenea, Durango basokan ahotxenea antolatzen dute eta beti betetzen da bos, bi egunetan uste dut jartzen dute izena emateko epea urriaren 6an eta urriaren 8an ja beteta egoten da. Eta orduan niri garrantzi txoko ekartu zidaten tarte, ordu erdiko tarte bat liburu aurkezteko eta Julia Goikoetxea traktatuz liburu bat erazuen baita ere udaber, 2014 udaberrian uste dut. Eta orduan ez zeukan tarterik eta esan nion jo ba, ni joan beharrean eta bakarrik, ba, ni bakarrik egon, ba, nahi ean zuen bion arteko elkarrezketa bat egin. Eta Katalin ere bai, bueno, tokatu ginen eako poesia honetan, eta Katalin ere baian zegoen, eta zelona, ba, nik nahi bat emezuen nik ere parte hartuko dut, horrela genukan pues, beste pertsona bat, eta hasi zen hortik, eta lehenko pentsatu genuen elkarrezketa formatu bat egitea, baina nahiko askaria pentsatu genuen bi liburuen artean, ba, zeduela, poema batzuk eta pasarte batzuk elkar, bueno, lotuak edo. Eta horren erabaki genuen hortik abiatzea, ba, irakurketa bat, eta horrela. Eta gero ja, aukeratu genituen pasarteak, zenet, ba, izuden asko lotuta nik uste dut, bueno, a ber, feminismoarekin esango dut. Baina, bai zen pixka bat, ze pasartea asko altziren aukeratu, baina nik uste aukeratu genituen poemak eta pasartea bai zela agertzeko modu bat eta esateko modu bat, bueno, hemen gaude eta elkar babesteko modu bat baita ere. Hain ez mobitzen hemen, ondo entzute zait edo, bai, bale. Eta... Ja, bai, baina lotza baten ditu, bak, izuen. Boi, esan dut denbora guztia ez, nio, oso tranquil nao, baina gero... Bai. Ez, baina gainera bi zaskaten ez hemen, bale, oin saiatuko nahez begiratzen gehiago. Ba... bai hori da, eta orduan bai antolatu genuen eta aprobetsatu genuen broma bat bezala zizen, baina aprobetsatu genuen, ba, bueno, zautrolako saio bati buruzko olako parodia bat egiteko. Eta, bueno, eta listo eta hor geratu zen, eta nik uste dut baliagarria izan zela danontzat pixka bat niretza bintzat olako katarsi moduko bat izan zen, ze beti pentsatzen nuen bideo hori hor dago eta jendeak Googleen nire izena sartzen baldin badu, hor lako gozen dreka naiz Googleen sartzen baldin badu nire izena ikusiko dute bideo hori eta hori te igual harrapatu izan barin du nire biztako, bueno, pues, eldua guan intzenean edo azalgo gorra guan eukan garai baten, bai igual ez zen emez de importako, baina ari hortan afektatu egin zidan eta etzen bat ere esperientzia erraz izan, bai. Literaturan nola hasi zinen, nola zatu zinen hitz egin duzu ingur zatu balitzaiak kontuan izan nol kantolatu duen kontu hau eta bueno, beste gai importante badelako feminismoa nola zatu zinen feminismoaren mundua
Ja, bai, ba, a ber, nik liburua publikatu nuenean, oza, unibertsitatean taula nik uste dut ja, ba, irakurtzen dituela gauzak eta horrela, baina nahi zekulea zen oso pertsona militantea, herri honetako militantzia askotarikoa, ba, beti lehen nahi zor, inguruan eta inguruan, baina ez sekula asamblaetara joaten taula. Eta orduan, bueno, nik ere gaur egun berdina konsiatzen duen eskonsiatzen militante feminista bani ezeni, baina, bueno, bai izan den ere, ez dakit, nire ondarearen parte handi bat, nire munduari begiratzeko moduaren parte handi bat hori izan da. Eta bai gogoratzen ez, erraiak idatzen nuenean, bai ezagutzen nuen, bueno, egia da, Elgo Barko emakumen asamblean egin nintzela, ba, ez genetan asamblea oso serioa egiten, eta orban, igual, baina bai, hor, ba, hor nenbien pixkat. Eta liburua publikatu eta gero, batez ere gainera nik uste dut erraktuzekin batera baita ere, eta Julerekin eta Katialenekin, ba, bueno, Juraren kasuan igual gehiago akademiaren ikuspegitik, eta Katialen, ba, bueno, bai da, izan da militantea aspalditik. Eta orduan bai horra ezagutu nuen, ere mu informalean edo, asko zehan de gehiago militantea. Eta gero nik uste dut, badagoela gauza bat nik horrela bizi dut, baina planteatzen, entzuten doana jende deixente planteatzen baita ere, dela ba, nola egiten aldatzen ere bai militantzia ere du hori eta feminismoaren kasua nola dagoen jende asko feminista bezala identifikatzen dena, baina gero ez dena jute asambleatera, ez? Edo adibidez, martxoa sortzeko greba antolatzeko asambleetan, bazegoen, esan ez, biloguneko jendea edo antiguoko feministak edo ez dakizar, baina gero zegoen jende pilo bat, pixka bat, por libre edo joan dako, ez da bilena urruti, baina ez dagoena, ez dakit, antolatuta, ez ez daio? Bai, taldeetan. Antolatuta edo, bai, eta hori, orduan nire bidea hori izan da. Eta gero bai, ba, bueno, nik uste dut helarazien baita ere hartu genituela erabaki batzuk, ze autore aukeratu eta horrela, baina gehi horrelako gauzak. Osa, nenbilen tokietan hori txertatu. Baina ekintzen aldetik eta horrela, ezain beste. Eta hori Katialinek zentzu hortan oso ibidea nahiko diferentea ez, bera bai dator askoz zera kolektiboago batetik eta liburu aurkeztu zuenean berak elebarri bat publikatu zuen lehen urtean eta asko txokatu zion gai bat izan zen hori ez, nola ze individualizatua den liburuarena eta berak ba igual zeukalako beti nolabait babes horrekin edo, ez, ba, edo medeak izenean edo mundu martxaren izenean edo hitz egitearena, nintzen zu horretan ez zitzaidan berarean publikatu nuenean bezten, oza ez zen gauza bat harri-garri egin zitzaidan, ez neukan bagaje kolektibo hori. Mm-hmm. Bai. Horra, egiten zenituen kabuzetan txartatu zuen, egiten dituzun gauzaek itzulpena da. Bai, bai. Elkarrezketak eta bere bai esan, oza, bai. Elkarrezketetan adibidez, baina bai. Itzulpena eta kabuzetaritza lana edo kolaborazioak bai. Egite dituzu. Itzein gugu horri buruz ere pieskadatean. Itzulpen gintzan, itzulituzu liburu batzuk, bai. Bakarrik, kolektiboki, nola ulertzen duzu itzulpena, idazeko beste modu bat izan daiteke. Bai, uste dut baino gehiago dakien jendea dagoela hemen, horru guz? Bueno, ez baina. Ontokatzen zaizu. Bai, ontokatzen zait mojarme, no? Uh-huh. Ba, a ber. Zerra, itzulpen gintza zuretzat. Zer da niretzat. Kuriosua, ze itzulpen gintzarekin gertatzen den gauza bada, askoz bizibleagoak dira esan dituzuen itzulpen proiektue, baina gero benetan askoz gehiago egiten ditudana da, ba ez dakit ezin dezan, ze grabatzen idea, baina bueno, Balentziaga Museoak antolatu duen ikastaro bati buruzko fitxa, adibidez. Teknikoagoak. Ba, eske beti ez dira teknikoak, ze gainera gauz asko iruzteleskit tipo artearen mundukoak eta hola, eta duan askotan da, como se materializa lo performativo en no seke, oza, horrelako gauzak, oza, teknikoa diela, baina tekniko bereziak, ez dira,
konserba enpresetara joaten direnean ikuskaritzak egitera, horiek ere egin izan ditu, baina oin ezain beste, ba, bueno, bulego autonomoan egin zenez, pues, iristen diren gauzak ere diferentea, ja. Orduan, daukat parte hori itzulpenarena oso, oza, hori nire, eguneroko biztan itzulpenak hori dauka, oza, hori da presentzia handiena. Eta gero itzuli dituan gauzak, nik uste dut sorte handi eduki duela eta zentzu baten lagundu didala beste gauza batu den ezagun izateak eta horregatik iritsi izkidala baita ere zera batzuk, eskaintza batzuk. Eta nik ez daukat dudarik izan itzulpen askenan ez geten gabe idazten eta irakurtzen ari zara eta baita konserbalaten ikuskaritza hoien zea hoietan eta kontuan hartu euskera dela hizkuntza bat bueno, en fin zabal esan da normalizatu gabea nik uste dut horrek ematen dizkizula osea, nahi eta nahi ez eragiten diola idazteko zerari. Osea, batzutan petzea dut, bueno, nik hori itzultzen dut eta ez dakasen ikusirik eta izango banitz ez dakit, medikua berdin, harreman berdin edukiko nuke, baina ez ez daukata, nik uste gaina euskararen kasuan oso oso nabarmena ez dakit asko afektatzen di, baina oso gauza testuaren mailako gauzetan. Osea, ez daukatula teorikoki izango nuke azaldu, baina bai iruditzen zait batetik ematen dizu esaldiaren adibidez esaldiaren ulergarritasunari buruzko eta zera batzuk, ez? Ba egon dadila lehenengo irakurraldian irakurtzeko moduko izan dadila baldin eta espaldin badezula nahi irakurtzea, ez? Ambiguetasuna, bueno, begi berezi bat horretarako zuzentzailearen figuraren garrantzia ere bai, bueno, denen kasuan igual ez, baina niretzat ba konturatzen naiz zuzentzaile batek ematen dizuna aberazten dizu, osea, beraz laguntzen dizu pilo bat. Horrelako gauzen ikustu dutera bete dutela, ez dakit hori zen, ez dakit hori dan galdetu dutela zuna. Bai, hizkuntza lantzen. Bai, bai. Ezagutzen duzu. Bai, era, oza, tresna berdina da, orduan zenbat eta ez dakit, ba, dantzari, ez dakit, nola, san, joga irakaslea baldin bazara eta gero zure pasioa dantza egitea baldin bada, pues imaginatzen dut, gauza batzuk bai, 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 eta gero batez ere gaina literatura itzulpenak eta egin ditu alako oso ez duzio hori gartu anik literatura itzulpena egingo dut ba, etorri derenean oso gustora hartu dut, baina ez dut esango nahiago dudale idaztea ze ez dut uste nahiago dudanik idaztea, baina badakit serioago edo hartzen dudala bide luzeago bat, maratoiago bat bezala eta literatura itzulpena alde izinbitze zait, ba, gust, opari bat. Tortzen dena petzea eta ze ondo indezak edo lagu, baina eneiz bila asko ibili. Bueno, izkat bai. Bueno, bai, hemen bai, baina hau zan gaztaroko gaztia gineneko, ze badakit gaztia nahi zela eta hori, baina ni baino gaztiago den jendea dago eta hau ditzen hasi behar nahiz. Ose, bestela, ezagutzen da jendea petzen dira daikoa dira, eta zenate ez, ni nahiz, laro eta magostekoa. Edo berdin zaitu, oza, eskatu gota bi urte. Gaungo da jende, igual hemen norbait, hogei urtekoa, hogei urtekoa, eta hori, eta... Bai. Ikazti baino gazteagoa dira, hon ez urtzi inkluso. Laztero gita norbaiteko dituz, edo, zi... Bai. Osa, ni hor, ja hor nago, baina. Itzulpen gintza izan daiteke igual beste erramenta bat literaturtasun hori jorratzeko, zure bidean, bueno, giroak, estiloak, izakerak, egiteak, ikasteko modu bat. Bauzu, bereziki tresnarik, modurik, erreferenterik, zer dira, zure musak, feminismaz, emakumeaz, nola hornitzen duzu egite hori? Itzulpenean edo literaturan? Literaturan, sorkuntzera etorri nahi. Zerke likatzen dian? Ba, agian literatura bera itzultzea eta batzuk itzultzeak bera bai. Lagun zaitzake horretan, baina seguraski hortaz aparte iturri gehiago, bueno, hasi berria zara, baina seguraski badituzula ja tempusa markatzen duten idazleak edo referenteak nasartzen diren zure idazleetan eta guk oraindik ez dakigun. Ba,
Ez dakit asko irakurri dut beti eta gainera asko irakurtzen dut orain azkenaldian asko irakurtzen dut biografiak eta hola. Baina eske nik uste dut aurreko liburuarekin bain euskala askoz biziago erreferentzia batzu, baina honetan ez hain beste. Eta bai, gainera enaiz bat ere fidela zentzu hortan. Osea, enaiz bat ere fidela edo enaiz bat ere iraunkorra. Osea, garei batean zerbait iruditzen zait, ua, baina gero daude baitera gozatzuk irakurtzitunak oso gustora, baina bakit nik ez duela hori egin nahi. Orduan, baina bueno, izanak aipatzeko, adibidez irakurri dut orain, ondala gutxi, Argentinako idazle bat, Selva Almada, dauk izena, eta nik ezagutzen nuen, hola, relato laburrak eta euskalako, baina irakurri dut orain bere bi novelak, eta asko gustatu zaizkit direlako oso ez da nola esan, historioa kontatzen dute eta hor dagoen hitz bakoitzak historioari mesede egiten dio, ez dago sobran eser, gero historiak oso badirudi oso sinpleak direla, ez? Zein da idazlea? Selva Almada. Ja utzi diot begiratzeari berriro markatu da zen. Selva Almada eta liburuak dira, bueno, el viento que arrasa eta Ladrilleros. Eta hor da dana oso horrela eta gaina dira historio como oso soiak, osea, casi oso arketipikoak bezala. Eta hain gutxirekin zenbat kontatzen duen, ez? Eta gainera dauka, bera Buenos Airesen bizi da, baina da Entre Ríos provintziakoa, eta orduan beti dazten du hola pixkat giro provintziako, ez ditu bere testuak Buenos Airesen kokatzen, eta esaten du hiriko literatura urbanoa zeiola interesatzen asko ez irakurtzeko ez idazteko, eta ez da ere idazlei buruz idazte duten idazleak. Edo idazleen zera hori denbora guztia erabiltze dutenak. Eta bai, hori niri interesantea erotzen zait. Beti, ze bestela, nik uste dut nik erokiko nukela joera beti pixkat artisteoaren inguruan edibiltzeko, eta igual beste gauza batzuk ere kontatzea ondo, goletzeke batez ere esan nahi golukelako begira hor daukadala, eta ez hainbeste nire zilborrari begira, ez? Orduan, adibidez, hori idazle hori bai izan da referente bat. Baina ez dakit pilo bat dut, Itzein du zorkuntzaz, itzulpen gintzaz, eta zaigu garazetari bai. Lana. Bai. Kolaborazioak egite dituzu leku diferentetan, ba, adibidez Kliton ibili zinen. Bai, bai, aspaldi, bai, bai. Hori da, hori da, bai. Urte pare bat. Bi urte. Bai, bai, bueno, hasieran nahiko, bai, hasieran bueno, asko nahiko hurbilekoak izan dituen sortzaileak, baina eta bueno, hasieran bai kolaboratu nuen bastante, gero bakoitza pixka bere bidea egin du eta orduan aspaldi da ez delako kolaboratu. Baina bai dagia, bueno, bere garaian oso proiektu interesgarria dituzte dela eta gaur egun iruditzen zait oso interesgarria dela eta bazegoela. Bueno, badaudela gauza batzuk igual, toki gehiagotan agertuko lirakenak, zen zurtan gero argiakin erabaik publikatzen dut, ez dira indiferenteak batean edo bestean publikatuko nituzken gauzak. Baina ere, bueno, espazio hori egotean ikustot oso erabilgarria izan dela, jende emakume asko animatzeko, baitere bidaltzera, iritziak eta beste. Eta, bueno, gora azkenean baitere da kazetaritza proiektua, baina, karo, da sortzaiek, beraien eguneroko lanetik aparte egiten zerbait, eta hori orduan azkenaren ez dut asko jarraitu Klito, baina bai, bueno, bere garaian Nikola bat unuen pixkat egitzi kontuekin eta horrela, eta bai. Eta beste kolaborazioetan, bueno, gero argiakoa bai, bueno, leharazen ere bai egiten genuen, hasiera baten uste genuen itzulpenei edo igual emango nela garrantzia hundiena, baina kronika lanak eta elkarrazketa lanak nik uste dut direla gure artxiboaren ba bueno, nik igual arroen edo hortaz nago. Eta bai, eta nik uste dut horria ikasi dituela gauza
batzuk edo pentsatu nituela ja gauza batzuetan edo konturatu nintzela bai bez elkarrezketen kontu hori gustatzen zitzaidala. Bai, hori hor deskubritu nuen. Eta bai, gero deskubritu nuen izan zenela ziuzik eta gero karakteren kontua, oza, karakteren muga. Eta esan, alban, lehen leharazin aprobetxatzen genuen asko zagiago, eta nahi sintetizatzeko eta aizkora sartzeko teknika hori hasi naiz erabiltzen. Bai. Bueno, hasi naiz erabiltzen jara erabiltzen eta espaldi ez dago ez derramedio. Argian, nik askotan hartzen dut argia eta ikusten dut Daniel Zarri Ugarteren elkarrizketa eta pentsatzen dut ea nor aukeratu duen oraingoan. Bai. Kontatu bizkat abentura hori, porque bai. Abentura bat da. Bai, bai. Aukeratzea, beraren mena joatea, berarekin egotea. Bai. Ba, horrekin hasi nintzen hori dela bi urte esango nuke, eta bueno, hiru astean behin dira elkarrizketa luzeak, eta ibiltzen gara hiru lagun horretan, nik neu, Reyes Hintxeta eta Miguel Angel Luztondo. Eta nire aurretik sustraiko linea aritu zen, da bueno, jara baki zuen ustea, eta niri eskaini izatenean, ba, bueno, kriston poza berriro, kriston opari irutu zean, eta gainera oso aske ibiltzen naiz, orduan, ba, eia da, aukeratzen duten ba Reyesek adibidezko ez gehiago lantze ditu bueno Nafarroko kontuak eta ba bera gaina Iruñako irrati baten uste dela kazetari ta ba asko baliatzen du ba irratian darabilten hori gero elkarrezketa egiteko eta Miguel Angelek asko lantzen ditu baita ere memoria historikoa eta igual biltzen ditu testigantza asko ba jendea ja jende adinduagoarena edo eta bueno baita ere herri estaturi gabeko herrien, baina ez da zehazki hori, baina horlako testigantza asko baita ere. Eta bueno, bani banukan beste perfil bat, ba hori gehiago kulturarekin eta lotua, eta feminismoarekin baita ere nintzut horregatik ere bai eskaini zeatela, eta horban, ba, bueno, pixka bat horrazke utzi nahute. Gero baita ere, itzulpen gintza dukan gauza bada, izkuntzak ikaste, jende guztiak galtzizula, itzulpen gintzak izkizu, asen bat izkuntzak izkizu, ez dakit nik ez dakit izkitein beste, baina ba, egia, ba, kasula perfil bat gehiago baita ere, ba, kanpoko norbel baldin badator, ba, horrela tokatu zait egitea, pos, Kurdistan iguruzko gauzak, eta nik igual ez nuen berezik izagutzen, baina, bon, baita ere. Eta orduan, biren arteko lana da batez ere, nik nintzen uretak egin egiten dut, bueno, bera den ere arduraduna, eta orduan berak bidaltza izkit proposamenak, eta gero, ba saiat tokatzen pixkat inguruan da bienaren arabera egiten dut, eta baita ere, bai adukat lista bat elkarrezketa egin dizkidan jendearekin. Eta orduan hori, joaten gara pixkat hori uztartzen, eta bueno, gero tartean baina errepaso bat egiten dut, ikusten zu, bueno, zenbat Gipuzkoar elkarrezketatu ditut. Horre, bai, hortan nabil kuota hori da nire kuota problematikoena. Non zaudere oso galderak erantzuten, edo galderak egiten? Galderak egitea gustatzen zait, baina egia da, nola gero grabatu egiten duan, da gero editatu egin behar duan konturatzen naiz jende asko moztu duela, eta irratian da bian jendea beti zen dit oso elkarrezketa zaie txarra nahi zela zentzurtan. Baina ez, elkarrezketetan oso ondo, eta erantzuten, batzuetan oso inspiratuta nago, eta beste batzuetan esan behar dudana, pentsatu nahi dudanean, pues aia guai egite zait, eta tabernan baldin manago eta zait inporta, pues errexagoa. Orduan hori, bai. Zaila baldin bat zaizu, segurazki elkarrezketak, zaila direlako elkarrezketak egitea eta badalako, ofizio zaila, elkarrezketak no, ondo egitea, kazetaritzaren beste estremo bat. Neri oso zaila iruditzen zaidana, da literaturkritika egitea idazle izanik. Hori bai zaila iruditzen zaidana. Gremioan salira aizeak arrotzen, nola aukeratzen duzu, zer kritikatu? Bai ez, bueno, kontua literaturkritikak egin dituela gari batean, baina urte betez bakarrik, bai. Bueno, kontatu pixkartu esperientzio hori, porque niretzak hori bai dela bitxia, idazle bat. Ja.
Ze da pixka bat, bueno, ba, hemen gainera etxe hontan, bueno, herri hontan hain txikia izanik eta alako erreparoak ez aberrezen zen jartzen duzun gaizki eta ezin daino gaizki jarri, denak ondo idazten dugu eta dute eta gara eta orduan idazle izanen gainera, ez dakit, nola bizi izan duzu hori? Ba, ez dakit, bat alaburuzen euskan eta... ez, ba, bain euskan olako irizpide batzuk. Eta etzen ez bi astean behin egin behar nuen zerbait, ba, bai aukeratzen dituen nahiko tentuz liburu nahi nituen iruzkin du, orduan normalen ez ziren problema hundiak sortzen zizkidaten liburuak, edo banekien zesan nahi nuen, edo banekien azteko eta bain abia puntua zen idazte, kritika bat idaztea, rekonozimendu bat zela, oza, liburu hori horri buruziko idazteko modukoa zela, eta bai, eta gero itzulpen asko aukeratzen dituen baita ere, eta ban horrek oza, ez da inbeste enfrentatu behar bueno, gremioko jendearekin alde bat edi bai, baina beste ego mota bat daukate, nik uste dut dauka gut hortan bai. Bai, nik akordatzen naiz literatur kritikari batek behin kontatu zidala, idazle batek galdetu ziola, ez baina nik zukustia zu inoiz nire libururi kritikatzen, eta horrek erantzun ziola literatur kritikari horrek eskenik, bakarrik kritikatzen ditut gustatzen zaizkidan liburuak. Bai. Bueno, hori gertatzen da, gure. Bai, bai. Nola ikusten duzuzuk literatur kritika euskaraz egiten ari dena momentu honetan, nola igea, nola idia, benetan horre idazleak barra sortzen ari dira estilo diferenteak emakumeak indarra hondikin gainera, nola ikusten duzuzuk literatur kritika nahi dituz arenez, entorno hori, ari da... Bai, kritikariena. Bai, euskaraz egiten ari dena, sortzen ari da, zerbait, ez? Inguratua daude. Asko daude. Ja, txalapasitxeko kristongo guan. Bueno, egin manduziko, ne? Bai, ez que ez daukat, enez, oza, daukat tabernako komentario bat horre buruz eukide zaket. Isilik ez geratzeko nere behar horre erantzuko lioken erantzun bat, baina ez da penetako erantzun bat. Ez, ez denun bat. Hauzan hartua. Orduan, errespetatuko ez bereien lana... Ez, du nola izan duzun esperientzia hori, bai, igual daukazula... Bai, baina ez zen izan, oza, nik ez du konsideratzen inundik ere... Gainan ikustot hor jardunak ere bai, adibidez, elkarrezketekin bai daukat, pixka bat gehiago gozen hartu dut, edo badakit badauzkat nire trampa, gero gainan ez kasetari ez dara, orduan baita nire trampa batzuk egiten ditut, igual kasetari batzuk ez lituzketenak egingo, baina jarraitzen dut hortan eta konstanteago egin dut, baina kritikena... oso hola egin nuen. Bai, ez, irakurtzen ditut kritikak. Eta iruditzait kritikarien lana kritikarieri dagokiela eta hori da. Bai. A ber, garaztitzen gaude. Bai. Itzulpen gintza ikasi zenuen. Bai. Zinean urte batzutan. Bai. Inguruan. Bai. Zerbait komentatuko iguzu gara jo erretaz zuretzat zera dizego horritzapen ditu zu gara ez dizekin eta... Onak. Galdera guen zuen ez, pero... Ez, non espero. Bueno, beti dakat irten bide bat dala, nire izpemen bizi dala eta orain etortzen dizela eta ezagotu dala alde zarraza parteko Gaztizko auzoren bat. Baina, bai, horitzapena daukat, eta iruditzen zait ezagutu nuela jende asko, ba, bueno, gaur egun batzuk lagunak direnak, eta beste batzuk, ba, lagunak izan ezarren eragina eukizutenak, eta gero bai dauzka gauza batzuk interesanteak, Donostiarekin konparatuta oso, ze hor bizi naiz ni orain, oso diferentea da. Gauza batzuk oso diferentea dira eta esango nuke gainera onera edo. Bai. Baina konturatu naiz baitere nahiko Gipuzkoa erran naizela gauza batzuketarako eta orduan ni erean ez nago deseroso, baina egia da ba, oza,
alde badago dagoela eta nik uste dut hori zorante kultura bizitzeko moduan eta jazte duzuen gaien inguruan eta horrek ziur zer ikusi daukiko duela. Bai, bai, bai. Baina nik uste dut gehiago ezagutu duela, oza, nire karrerako bi urteoetako Gasteiz da pixkat nebulosa, baina oso toki konkretu batzuk, eta orain orde igual bai ezagutu dut pixka gehiago, ez askoz gehiago, baina bai, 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 bai. Eta zentrotan bai irutzei diri bat oso ez du gana asko ezagutzen da, badaukala gauza asko ezagutzeko modukoak. Bai, Neri, por ejemplo, bai. Zure erraiak, ez dakit zergatik, igual ez nekien, ia esan Gasteizen bizi zinanik, baina erraietan Gasteiz bizi izan dut, edo irudikatu dut asko Gasteiz. Horren edatzi duzun hori burba badoz, pasiren bat konkretu, igual ez, igual nire irudipena da, erraiek hori Gasteizen askotan kokatu dut. Bai, ez Gasteiz, nik uste, ez dakit Gasteiz agartzen, itzeste patuta baina. Nik ikusik bai, Gasteiz bai, liburu hortan. Bai, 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 bazan, bazan, bazan. Bai, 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 erabili nuan. Oraingoan Donosti hartzen da. Bai. Bai, bai. Ezagutzen dagunari buruz idazteko alko horri. Zerta, bai, eta Bartzelona ere bai, hartzen da. Bai. Bai. Bueno, Bilbo agertzen zen. Ah, Gasteiz, bai, egisa, egisa, bai, bai, karo, karo. Bai. Bai. Bueno, etorri iztara zure liburari buruz ditzaitera. Ditzain ezagutzen bai. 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 Aurten bai. Argitaratutakoa, horrein dela hori zogutzi, mm-hmm. kalean, badu kritika bat. Bai, badu kritika bat, bai. Kritika bat, dauka, bai. Momentuz. Bai. Bueno, eta batzu, batzoi horreindik ez di, denboreman irakurtzeko. Irakurtzeko. Baina, bueno, zelan salduko dugu, liburua, zelan tentatuko ditugu, etorri direnak, entzutera. Azala, erre. Oin daukat, olako gogo bat esateko balaurra goda eta irakurtzen errazagoa. ez dakit beste liburu bat da, eta... Eskerra parritzen duzuen, ez, bestela? Pua, ez dakit nola saldu liburua. Vale, urteko dugu ministerioa. Bai. Ikusiko dugu laburtetan, tripetatik, azalera pasatu bai. Dela. Eta ez da hitik uste duzuen azala, liburuaren azala. Hemenak aldiburua, Bai, ikusiko dugu. Bai. Liburuaren azalea eta azala, deitzen da. Bai. Badokagu. Igual biztan zezagutzen duzuela errekale horren bizi delako, hau igual dezen duen esan behar. Ez, ja ez da bizi errekale horren. Ah, bale. Baina, bueno, bai, bizi handa bai. Bueno, ikusten dugu pertsona bat bere burua mozten. Ez begi, ze iradokitzen duzuen zuei, kamiz eta komunian egon daiteke. Bai. Inspiraren aurrean. Ezak, ikusi, ikustena. Bueno, kaskamotz geratuko da. Ie zer loiek moztu eta ero. Ez dakigu zen zuheritzen dizuen zuei. Zen zuheritzen dizuen. Nik ikusi nuenean ez dut irakurri liburua, baina ikusi nuen, eta azala eta tal, eta pentsatu nuen, pentsatu nuen, momentuan, Danelena ez palitzen nuke irakurriko. Nere entiak esan zen bai. Baina gris modukoa da eta gorrekin eta... Ja. Nere aurreko liburuakin nere entiak esan zean nire orketzu alera korreko horrelako portada saltarra jarrita. Eta gero... Orduan... Bai, egia esan... Jo lektua da... Zer, liburua? Ez, argitaletxekoei irutu zitzaien oso... Bueno, argitaletxekoek nahi zuten izatea irudi hori, portako irudia.
Bai, eta orduan horregatik da. Ni gustora nago, Neri zentzu horretan gustatzen zait, baina etzen izan nire, osea, ez nuen nik bultzatu. Erabaki hori eurek bultzatu zuten eta bueno, gero bai da egian nik Maitane osa da portadan agertzen dena eta bai da pues kontaktua eta nik egin nuen, baina ez beraien ideia izan zen. Eta bueno, a ber, Azala erretzearena titulua nahiko garbi uki dut denbora nahiko luzean eta bazen nolabait modu bat gauza bat gorputzari azala erretzea, osea eguzkiak erretzen duenean eta da zerbait gertatzen zure gorputzari normalean zuk nahi izan gabe eta nik erabiltzen dut, bueno, metafora bezala edo azal zurbila, bueno, ez denok, nik uste dut. Azala ez bauzu zaindu zure azala, ba, gertadakioken gauza bat hori da, ez? Ez bauzu babestu behar zenuen moduan. Eta ia mozteko keinu hori ordea da baitere, gorputzari gertatzen zaion gauza bat, baina norberak, bueno, kasu honetan norberak erabaketa hori baitere egin diezazuketezuk erabakia, eh? Baina kasu honetan liburuan protagonistak egiten du berak erabakita, eta orduan nik uste du bazegoela kontraste hori baina izutela nolabait gorputza edo presente egotea, eta irudi hori oso garbi zeukaten hasieratik. Eta nik ez dakiz alantza gehiago euskan, baina bai ez nekien ez da nola geratuko zen, baina gero esan behar dut Maitanen ez da ez den modelo, ez ezer, ba oso kriston templea eukizuela. Ni nagoen super nerviosa denbora guzti hitz egiten, eta bera zegoen oso horrela. Eta egia esan apiztu du, bueno, jende asko keipatu dit onera edo txarrera edo eta gainera nola txarrena den kete deje indiferente, ez? Ba, zesatarra den esateko bada ere, ba, bueno, hori zelan dutela, ere, indiferente. Bai. Ba, dugu behira da zurtzena, baina lartzaia, zuri beltza, bueno, eta atzean, karo, zer egiten dugu liburu dena baten, liburu bat hartzen dugunean, hartzen dugu eta biratzen dugu alzala eta kontra alzala. Eta kontra alzalean, irakurrik aldugun lehenengo gauza da, zare sozialen zazoian, ikuskizunaren izate post-industrialean, bi artista, Miren eta Jon, eta artea ulertzeko modu bi talkan. Bueno, hau da ikusiko genukena guk, liburu denan. Gileak ez du gehiago kontatu nahi? Ez, saltzeko galetu dira zuen ian pentsatu dut hori dakorri bena, baina berandu behar. Ez dela kontatu nahi liburuari buruz, baizik eta... bueno... zorkuntza produzizu. Bai, ez, a ber, nik nahiko garbi neukan, asinentzanean idazten, nahi nuela diruari buruz hitz egin, eta ez dakite heldutasunari buruz hitz egin, baina bai nolabait batzuk eduki dugun bide bai, bueno, belaunaldi batzuk eduki dugun bidea zein izan den pentsatzen genduela sartuko ginela, bueno, eukiko genduela ba gure anai arrebazarrek edo herriko beste jende batek eduki duen bidea lanaren aldetik eta beste gauzatzen aldetik eta gero ez da posible izan edo bueno, aldaketa gauzasko aldatu dira, oso denbora gutxean eta orduan bain eukan nora ez horri buruz idazteko gogoa. Eta gero bait ere bai neuka bueno, kezka bat egoari buruz, estatusari buruz, nik uste dut hori lehenagotik ere bai hori eduki dudala eta horregatik pertsonaia hauek edo elkarren kontra edo bai eta orduan liburuan bai nahi nuen, bueno, nolabait ez dakit, eske egiten zaizaia, liburu buruz egitea. Osa gola, irakurri gabe. Ba... Bueno, bai, arte ulertzeko bi moduena edo, baina bai daude bi pertsona horiek,
Eta gero nik uste dut baita ere badaukala nahiko garrantzia handia liburuan ba pixka kultur sistema edo nola funtzionatzen duen eta batez ere zentroko kultur sistemak. Eta horregatik Donosti ere, aparte de ezagutzen duelako iria, aproposa zen kokatzeko liburua. Bai, bai gaina, bueno, 2016an gertatzen da, ez dago bereziki aipamenik, baina, bueno, pues bai izan zen urte bat nahiko esanguratsua. Edo ez dakit. Bai. Ondo. Erloju gabe gabiz. Orduan, uste du badala garaia zuei hitza emateko eta pizka zabaltzeko galderen tartea. Zaietu gara panoramika bat egiten eta pizka taneleren jarri diferenteak erakusten. Lako pikoteo bat egiten. Ez dakit erapontzi geratu, eh? Oso, eskerrik asko, Maria. Eskerrik asko, Gema. Bueno, ze geratu da, zerekin biztu dizuegu kuriositatea. Bueno, indarrak biltzen dituzuen bitartean, ni galdera bat egingo diot. Bai. Oin galdera entzan bada, eh? Itzul, badago. Entzun du, ez, bai, bai, ez, bai, momentuz. Bale, itzulten gintzari buruz hitz egin dugu, helearazi buruz hitz egin dugu, errokago garazi, elkarrekin egin zenuten lan polita. Zer esan dugu zenukete itzulpen gintza feministari buruz? Hau da, itzulpen gintza ulertzeko, itzulpen gintza egiteko, modu bat izan daiteke. Zuek aukeratu dituzuen testuei begira, autoreak, testuak edo itzultzeko moduari begira. Modu diferentetan zintzen daiteke bai. Itzulpen gintza feministari buruz. Bai, beste aguneroko itzulpen lan horietan, ba, txipa jarreta baldin badaukazu, ba, baina, bueno, kidezak esun bezala baita ere beste gai batzuekin, ba, alde neurrian beti ezin da egin, baina bai saiatzen zara, bueno, gaur goratzen ez adibidez, agertzela aipatzen zuten hizlari bat, eta hizlaria momentu baten, emakume bazen, eta momentu baten jazte zitzaizkion deitzen, osea, izen, bere izen, ponte izan zara zen? Bueno, Becky Smith zan, pues bekero, Becky kago gendu, Becky beste agendu, eta nik adibidez nire itzulpenean denbora guztien Smith jarri dut lehen gualdiz Becky Smith, eta horrengo guztietan Smith. Horrelako, bueno, gauza bat super txikia, baina, eta horrelako gauzetarako, horrelako gauza kontuan hartzea, ba, bada, baita ere, eukizea txiko hori. Baina, bueno, jartzen baldin badu ere bai, ez dakit, hemen, bueno, ez dakit, ba, Euskadi, bueno, hori temazoa da, ez, baina horrelako gaiusekin ere bai, segundaz, begirada daukazun, eta zeinentzat den, eta barba, gauze kontuan hartzekoak dira, eta badago parte hori. Eta gero testuak aukeratzeko orduan, ba, bueno, helarazin egia da, bai, eduki genuela, bueno, eduki genuen batetik, idazle ian behin egiten genuen sail bat zela autoreak plazara, eta hori itzultzen genuen autore baten lan bat, eta gorra dibez, bai, jarri genuen olako, bueno, edo aipatu genuen edo, ba, emakume autoreak gehiago bilatzeko edo propio bilatzeko alegin bat egin genuen pentsatu genuen. Eta gero testu feministak ere bai ekarri genituen. Eta, bueno, gero nik uste dut orain askan dela dela gauza gehiago iristen eta beste, baina, bueno, nik uste dut oroar, eske ja jonden gara beste gai batera eta ja da pixka bat euskararen egoerak bera baldintzatzen dituen gauza batzuk itzulpenarekin lotuta. Baina bai, nik eguneroko praktika hortan bai edukitzen dut nahiko presente, batzuetan ezin da edo baina bai. Eta
gero bakit badaudela proposamen radikalagoak eta bat gero guri gertatzen dugun beste gauza da, euskara itzultzen dugun eta adibidez ez dagoen pues la ciudadanía escolar bezalako kontzepturik erabiltzeko beharrik ze ikasleak esan duzu eta ez dago genero markarik eta horrela orduan zentzu hortan adibidez borroka hoiek beste borroka batzuk bai egon baduden arren ba hoiek adibidez direla in gure inguruko erdaretan sekulako pisu daukaten zeak dira eta badakit bai itzultzaileek holako gauza planteatzen dituztenean eta batez ere ba zez izen ordainak eta hoiekin eta generikoarekin edo berbez orokortzaia den horrekin hoiek ba desendeko arazoak daude. Bueno, edo hauze inklusibo bat egin, zena femeninoan jarri, e bat ipini, x bat ipini, abildua bat, bueno, hau, nik uste dut nahiko ezaguna dela. Orduan, guka, ni adibidez hortaz nahiko liberrenago. Eta, de hecho, esaten diaten bakoitzen zuzio gaztelera egiteko, ez edo, taia, ma, egin hau bat ere dituta, ez dakat kontzientzia bat ere hortan jarrita. Bai, baina nik uste dut hor badago lan ondi bat eta, eta zaila. Baina bai, irutzait baita ere badaudela, ba bueno, ez dakit, egon dira saiak era batzu baita ere erabilera hizkuntza erabilera sexista aztertzeko eta beste irutzait berriako estilo liburuak nahiko lan, bueno, nahiko ez lan oso txukuna egiten duela eta horrelako gauzak. Bai. Bueno, enbildu dituzue indarra galderak egiteko. Badago. Bai, begira, niri asko interesatzen zait tonoa, adibidez, ezta? Liburuetan eta hori. Zuk esango zenukezu tono bakarreko idazlea zarela. Lehen esan duzu bigarren liburu horretan ez dudana irakurri hori ahotsak edo ez dakit zer, ba baino gehiago direla, ezta? Baina tono bera da. Bueno, bai, a ber, nahi nuen lortu ez izatea hain ikuspegi bakarra, ja, ahotsua baino gehiago sartzea lortu gotu duan, hori, gainera narratzaile oro jakile bat da, ez dago pertsona baino gehiago horren ahotsik. Baina, nik uste dut, imaginatzen dut nire obsesioak eta nire filiak eta fobiak beti edukiko ditu dela, baina, bai nahi nuke gai izan tonu batean baina goiagotan aritzeko, ez dakit oraindik kapaz duten izan horretarako, baina bai zango litzateke nire helburuetako bat. Eta gero tonua baldin bada gehiago, batzuetan humorea, batzuetan mendik uste dut badaukagula, norberak badaukala bere osea, munduari, ba, munduari begiratzeko modua eta idazten jartzen zarenean ba, batzuek gogorra, batzuek zinikoa badira, beste batzuk eta hori beti transparatzen dela, baina bai uste dut, zentzu hortan pixkat hauek esaten dute, badago idazle ingeles bat, Sadie Smith eta berak esaten du trauma bat daukatela idazle, Ingalaterrako idazleek, ze nola Shakespeare izan zen, jende guztie izan zen gizona, oza, ino nola bait, ez, beraien literatur tradizioan, ba ez da gizien bat, pertsonaia diferente, klase diferentetakoak, arraza diferentetakoak, genero diferentetakoak, islat irudikatu zituena, ba, nola bait, beraientzako lehenengo pertsona adibidez dela, gauza bat pixkatan atema, ez? Eta Smithen kasuan, ba, idatzi du uste du bere bosgarren novela, lehenengo aldiz idatzi duela lehenengo pertsona orduan. Lehenengo pertsonarena eta tonuare ikuspegiaren ez daukazertan lotuta egon, baina, bai, eta Shakespearena pixka bat faltsua dela kontuan hartuta baita ere, zen, eta pertsona horien larruan sartu baita ere norberak bere kokapen, oza, ben, dagoen tokian dago, baina bai interesatzen zait, igual, besteren larruan sartzea baino, bai izatea kapasa beste modu baten kontatu alizateko hori, bai. Eta ez beti, oza, nabarmen tonu askoz amorratuagoa da erraiakekoa hemengoa baino hori, bai. Hori bakit, zentzu hortan bakit tonu horiek aldatuko direla, baina beti daude, nik uste dut, sakonean beti daudela gauza batzuk geratzen direnak batzuetan jendeak esaten dizkizu eta inkluso norbera harritzen da, baina bai, ez nuke nahi izan tonu bakarreko idazle bat. Bueno, besterik.
Ni, bueno, bukatzeko bi galdera, ez? Batetik, bueno, emakumeak euskal literaturan fuerte ari dira idazten, ez? Ikusten dugu adibidez Aldain Agirre fuerte ari dela, estilo propio bat sortzen, eta tonoa aipatzen zenuela, kritikatzen zaio tono beretsuak nabilela, eta hori, baina bueno, behi da eta oso finkoa dut, agian horrengoan sorprenditzen gaitu beste zerbaitekin, Eider Rodriguez ezek ere oan txibertan atera berri dure azken liburu, ara dela zema demora dira horrena. Agurta bete. Eta bete pasa dira? Oso. Bale, bai. Bueno, Xibak eratera du, Garazik estrenatu da Garazia Arrola ere, Balagonek ere zurekin atrasuan den biziko bat bigarren atera du. Bueno, maten du, osasuntzu nola ikusten duzuzuk feminismo ari zari usatzen, emakumeak ari dira, edazten nola ikusten duzu hori, lehen galdera eta bigarrena, momentu honetan zerekin zabitza, zer da buruan duzuna, sentitzen duzuna, eta hitz bihurtuko duzuna, edo luma bihurtuko duzuna, mendik egin, zerbait eta seguraski egon zarelako. Bai, ba, bigarra dialtuko dio, zele lengua, I'm afraid beste txanda pasa hundi bat egin goetela, ze, puf, irutzen gai bat... Zerkitu zela begita da, beste dira dela, txako. Matiz bat, edo. Bai, ez, orainen buruan dakatena eta pentsatzen detena bere momentuan arrakastana eta diruana eta izan zen bezala, orain izango dela, nolait, nire belaunaldiaren eta nire gurasoen belaunaldiaren arteko aldea. Bai, eta... Hori, zelatuen mundua, zen mundu zeukaten eurek, eta zen mundu petxatu zuten guk edukiko genuela, eta gero guk ze mundu daukagun, eta hori bai nahi nuke egin bide diferenteak, nahiz eta toki antzekotik etorri bide diferenteak aukeratu dituzten pertsonaien bitartez, ez asko baina pare bat edo, eta gero baita ere bai... talka hori, ba, ja heldua zarenean, eta arduan zuretzako zure, nolabait, beti ala ere pixka bat umetzat ikusiko zituzten pertsona horiek, ze eurak erabili zituzte besotan eta zaindu eta bar. Hori, bueno, hori ze gertatzen den horrekin, bai, hori interesatzen zait. Eta zentzu hortan, uste dut interesatzen dela pixka bat gehiago, aiten, no, aitak. Bai, dago kantu bat, ez da ezagutuko zen, Stromaerena oso ezaguna egin zena, Papa Ute, bueno, ez da ezagutuko zen ez, dantza kantu bat, eta Stromaeren naita, Belgikako gizon bada, eta bere aita bera txikia zenean hile egin zen, eta guan, ba, aitarik gabe hasi zen, eta kantu hortan galdetzen du ba, Papa Ute hori da, non zaude aita, eta dago esaldi bat kantu hortan dela jende guztiak daki umeak egiten, baina inork ez daki aitak egiten. Eta pixkat hori interesatzen zaizea, amari buruzia asko idatzen du jendeak. Bueno, asko idatzen du jendeak edo ja ez dakit ama beste gozaba da. Eta aita, hortxe hau da. Bueno, interesante. Bai, hor nago, ni uste dut. Bai. Belaunaldi arateko. Bai, zera hori, bai. Imaginatzen hori beti abia puntuan beti idazkazu gola ide kontzeptu batzuk eta gero ateratzen dena, ba, beste hau zain zango da igual, baina horiek orain bertan hala pixka bat molestatzen diatenak hori dira. Bai. Eta bukatzeko, badago zerbait, miratu hemen esan gabe, edo Kataliniari buruz zerbait esan nahi duzu, izateko, edo... Ez, ba, esperatu dut ongo dela, ez... Ez, ba, niretzat eta uste dut Katalinientzat baita ere oso... bide polita izan dela, pasaren urtean bere eleberria guk biok elkarrekin aurkeztea, eta aurten nirea biok elkarrekin aurkeztea, eta bueno, laguna gara eta baita estilo diferentea dauzkagu eta esan bezala ibilbide diferenteak eta niretzako bai, oso politi izan da lagun batekin batera joatea aurkezpen horiek egitera eta zentzu hortan
Bai, bueno, edo, bai gauda kontrolatuta edo, ba, gual batzuetan kontaktu gutxi dagoela, ez dakit gutxi azkenean, beti zen dugu edo oso herri txikia da, eta bar, baina gero goza batzutan igual ez dago, ez igual daude como kuadria batzuk, eta gero jendeak ez du elkarra zagutzen edo, eta bueno, hoia da pixkati bagatzen ari naiz, eta pixka gozeakat. Baina bai, niretzat hori oso importante izan dela, eta zen dut izan dela autokontziente bat, eta ez dela izan, nire laguna da, eta beste gabe, baizik eta benetan nahi genuela hori egin. Eta pena bada horrez egotea, baina ba, osatu da dira, eta hori, eta eskerrek asko zuei laguntzea batik nire bide honetan. Bueno, ba, horrela itzeko dugu, bai, eskarrik asko etortzagatik, eta, bueno, aventura berri bat daukagu gure kurrikulumerako.